Kaixo egunon, zer modu zaudete? Gaur Amaia txeloan eta ni Ester pianoan arituko gera, eta musika egingo dugu saioa eskainiko dizuegu. Aspalditik egiten dugu lan elkarrekin, lan talde osatu dugu, eta proiektu pila bat egin ditugu. Oso konten etorri gera, zuekin tarte poli bat pasatzeko. Musika egingo dugu, eta zuek musika entzungo duzue. Eta horretarako ikusi tresna politak, pianoa eta txeloa. Biak egurrezkoak eta biek sokak dituzte. Esterrek esan duen bezala, biolontxeloak egurrezko gorputza dauka. Burua egurrezkoa ere, larakoak baditu biolontxeloa ongi afinatzeko, badu metalezko hankatxo bat eta lau soka. Gorputzaren erdialdean ikusten dituzuten efe horiek, altaboz moduan daude eta soinua hortikan ateratzen da. Baina soinua egiteko zerbait falta da. Arkoa. Arkoa egurrezko makila eta zaldien hiletaz osoturik dago. Eta arkoa soketan igurtziz gero, soinua ateratzen da. Pianoak kaja handi bat dauka, egurrezkoa. Egur hori zenbat eta zarragoa eta zainduago egon, soinua gero eta politagoa izango da. Tekla txuriak eta tekla beltza ditu. Tekla horiek lotua daude sokekin. Eta bat jotzen dugunean, barruan fieltrosko mailu txiki batek sokari kolpatzen dio. Eta soinua sortzen da. Pedalak ditu. Soinu hori oraindik borobilagoa egiteko. Kola handi honek altaboz moduan egiten du lan, zuei soinua iristeko. Hasteko, festa moduan eta udaberria iritsi delako, zer iruditzen zaizue pieza alai batekin hasten bagera. Arieta du izena kanta goxo hau.
Kontzertu honen zehar laguntzi izango duzue ulertzeko nola egiten den musika eta zer behar dugun musika entzuteko. Aurrera, Garazira, berak ere musika ikasten du. Ausarta, langile eta irudimen handiko neska. Berak lagunduko digu musika entzuten, eta horretarako adi egon. Gustora eseri, aulkietan, arnas hartu, belarrik adi, ea gustora sentitzen zareten. Japoniako kantu herrikoia entzun duzue. Bere esanahia, lore gorria, lore zuria da. Eta gazte baten maitasun historia kontatzen digu. Nahi duzue historia kontatzea? Gaztetxoa, lore gorria opari egiten dio bere maitasunari. Eta lore gorria bere buruan jartzerakoan eguzkia bezain ederra bihurtzen da. Eta lore zuria ari opari egiterakoan ilaria bezain ederra bihurtzen da. Ze historio polita baietz. Beno ba, musika egiteko eta disfrutatzeko ondo prestatu behar gea. Erritmoaren laguntza beharko dugu. Erritmoa guretzat musikaren bihotza da, bizitza. Bere taupadak behar ditugu. Guretzat oso garrantzitsua da, eta hori gabe ezin dugu ezer sortu. Ernegon eta ea denen artean erritmoa eramaten dugun. Zuek ere eskolan egin dezazuten.
Aurrera egingo dugu. Prestatu behar garela eta erritmoaren beharra esan dugu. Zer gehiago behar dugu? Gauza bat oso garrantzitsua eta zuek horretaz asko dakizue. Irudimena, emozioak, magia, sormena. Adibidez, negua esaten badugu, nola imaginatzen duzue? Hotza, etxean, elurra. Badakizue Bibaldik margotu, musikatu zituela elur malutak? Esterre jotzen duena, elur malutak izan daitezke? Hau, negua da. Eta irudimenarekin jarraituz, asmakizun bat. Lehorrean oso motelak, uretan bizkorrak. Sugeburua dute eta etxeak gogorrak. Zer da? Bai, dordokak.
Eta hau, uretan printze dotorea, lepo luze tentea, untzi eder zuria dirudi lirain ur gainean. Zisnea. Gustatu zaizkizue? Kamil Sanzan musikagileak sortu zituen. Pentsatu zuen nola musikatu bi animali hauek zuentzat. Musikaria izatea oso polita da, benetan polita. Erritmo behar dugu, irudimena, dotorezia, mugimendua. Eta mugimendua aipatzen dugula, zuentzat zerbait prestatu dugu. Melodia ongi entzun behar da eta arretaz ikusi. Gero eskolan zuek ere egingo duzue. Bai, ideia da mugimenduak eta musikak duen esanahiarekin koreografia bat sortzea. Paralisa obra aukeratu dugu, Beethovenena, eta naranja bat. Zerbait lantzen dugunean, ikasi egiten dugu, bilatu, pentsatu nola egin, eta gero hori eman behar dugu, eskaini, gaur egingo dugun bezala. Ikusi eta entzun lehendabizi. Eta nahi badezue gero zuek ere eskolan gurekin egingo duzue. Ikusi.
arretaz ikusi duzue, nahi badezue orain, zuek ere eskolan gurekin egin. Bukaera aldera goaz, eta jai moduan egingo dugu. Eta batez ere, zuekin egin nahi dugu. Hurrengo obra oso alaia da, erritmo bizia du eta kolore aldetik oso dizdiratsua, eta indarra handikoa. Straussen martxa bat joko dugu, oso ezaguna da gure munduan. Zuek ere parte hartuko duzue, horrela. Batzuetan, txalo txikiak egingo ditugu, pianoa sortzeko. Bestetan aldiz, txalo handiak, fuerte jotzen ari gerala adierazteko. Presaudete? Orain garazirekin froga txiki bat egingo dugu. Ea, txalo txikiak. Eta orain berriz, txalo handiak.
Beno ba, bukatu dugu. Ondo pasa duzue? Mila esker zuei eta zuen irakaslei. Eta mila esker ere honen atzean dauden guztiei. Eskerrik asko eta hurrengo arte. Agur!